proiekturik eraginkorrena, hoberena herri honentzat Eusko Alderdi Jeltzalea bozkatzea dela, baina hori guk esatea, normala da. Ez dauka merito handirik hori esatea, baina ez da bakarrik eraginkorra izatea. Da fidagarritasun bat aurkeztea herriei. Guk kredentziala dauzkagu, gure ibilbidea, 50 urte luze hauetan, legebiltzarrean eta gainentzeko instituzioetan. Gizatasuna, humanismoa, zintzotasuna, gardentasuna, da azkenian herri maitasuna. Herri bereko seme-alaba garelako danak, euskaldunak eta gu abertzaleak. Eta abertzalea den proiektu bat da herri honek eta euskal nazioak eduki behar duen proiektuik nagusiena, irabazleena.